Kaixo, ongi etorria, 3 angelu hauen arrazoi trigonometrikoak zeintzu diren ikusiko dugu. Eta hasiko gara 45 gradorekin. Hori nola lortzen da, zergatik da hain importantea. Baldin dugu karratu bat, dena dira 90 gradokoak. Diagonal bat marrazten badugu, adibidez horrela, zer gertatzen da? Hemen erditik zatitu dugula. Orduan, angelu honen erdia zer da? 45 gradu. Horregatik, atatzen dugu eskoila bat. Eskoila da zer da? Karratu baten erdia. Horregatik, behar ditugu 45 gradu hauen sinua, kosinua eta tangentea. Gogoratu, angelu zuzena baldin bada eta 45 gradukoa baldin bada, eskoila honen zeitxura du isostelea. Bi alde hauek berdinak direlako, karratu batenak. Orduan, hau kalkulatzerakoan, esango dugu, koazen pentsatzea dela, bat. Eta dela, bat, hau, hipotenusa zenbat izango da? Pitagorasen teorema aplikatuz, hau baldin bada hipotenusa berbi, izango da, bat berbi, gehi bat berbi, katetua berbi, ezta? Hori zenbat izango da, bat gehi bat, bi, biren erro kuadroa. Beraz, kendu kontatxe, eta jarriko dut, biren erro kuadroa. 45 graduko sinua izango litzake. Aurkako katetoa, bat, zati hipotenusa. Biren erro kuadroa. Hau, arrazionalizatu egin behar dugu, eta gelditzen zaigu, erontara. Biren erro kuadroa, biren erro kuadroa, bida, ezta? Ate egiten da. Horren, sinua badugu. Izango litzake erontara. Eta kosinua, izango litzake alboko katetoa, zati hipotenusa. Lehenkoaren berdina, ezta? Arrazionalizatuta, berdina atatzen da. Biak orduan berdina dira. Bi katetoak berdina direlako. Eta tangentea. Tangentea da sinua zatiko sinua. Orduan egiten badugu tangentea 45 graduarena. Bietan berdina, kentzen dugu, eta gelditzen dugu bat. Orduan, 45 gradon 3 arrazoi trigonometrikoak atera ditugu. 30 eta 60 graduak nondik ateratzen da? Triangelu aldekide batetik. Marrazten badut, eta 3 aldeak berdinak baldin badira, esan nahi du 3 angeluak ere berdinak direla. Eta 3 angeluen batura zen bada? 180 beti, ezta? Triangeluetan. Beraz, egiten badut 180 gradu, zati 3, bakoitzari 60 gradu. Zer gertatzen da, nik erditik zatitzen badut. Ze ateratzen dira bi kartaboi, horrelako bi. Eta ze zaugarri dute, hau dela alde honen bikoitza. Eta baldin bada 60 gradu, hori da 60 graduren erdia. Zenbat gradu, 30. Horran, hola izango litzake. 60 gradu, eta hau 30 gradu. Eta esan dugu, bikoitza dela. Horran, egin dezakeguna da, esan hau bat baldin bada, hau bi da. Bikoitza delako, ezta? Erabaki dezakegu izatean, bi, eta hau dena, bi. Beraz, bat, gehi bat. Zer falta zaigu altura? Altura eta egiteke, bai, Pitagorasen teoremarekin. Orduan hasiko gera. Hipotenusa berbi, berdin. Kateto berbi, gehi beste katetoa berbi. Hau da lau, batutzen dena kentzen pasatzen da, hori da berbi, eta hau zen bada 3. Eta berbi pasatzerakoan errotzen, atatzen da 3-ren erro kuadroa. Orduan, kenduko dut A, eta jarriko dut 3-ren erro kuadroa. Edo karratua. 3 datua baditugu. Orduan, hemenik ja, hasi gaitezke ateatzen 30-renak eta 60-renak. Hasiko gara adibidez 60-renak. 60 graduaren sinua kalkulatzeko jarriko genuke horrela, ezta?
aurkako katetua. Zein da bere aurkakoa? Hiruren errokuadroa. Zati hipotenusa bi. Jago dugu. Jarriko dugu. Kosinua. Alboko katetoa. Bat. Zati hipotenusa bi. Hore bat dugu, ezta? Tangentea biak zatitu bat ditugu. Horra jarriko dugu horrela. 60 tangentea berdin. Zati erdi bat. Bueno, biak kendu ditugu. Eta 3 errokuadroa zati bat, bueno, haki dago, ezta? Hau da. Horra, haure bat dugu. Nahiko horrezata dugu, ezta? 60 Horrean falta zaigu 30-arrena. 30 grado hemen baldin badaude, jartzen badugu 30-aren sinua, zein da aurkako katetoa? Hau, bat. Zein da hipotenusa bi? Horrean, sinua eta dugu, erdi bat. Urrengoa, kosinua. Zein da alboko katetoa? Zein da hipotenusa bi? Haure eta dugu. Ez da ikotatu zean, aurkakoa direla, ez da? Eta azkena, tangentea, bazatetik barko dugu, ez da? Jarriko dugu, erdi bat, zati, 3 errokuadroa, zati bi. Biak kenditen ditugu, ordan gelditzen dugu horrela. Baina hau da ondo. Arrazionalizatu egin bat dugu. Zer egin bat dugu? Bidertu bai zenbakitzailea eta izendatzailea 3 errokuadroekin. Eta gelditzen zaigu goian, nahiko erresa, eta hau, zenbat ateratzen da, 3 berbi, ateratzerako egingo dut horrela, pauso bat txikia emango dut, gogoratzeko. Hau, honekin kentzen da, 3 gelditzen zaigu. Horren da, 3 errokuadroaren eta zati 3. 3 angelu hauen arrazoi trigonometrikoak nola ateratzen diren ulertu ondoren, horren beste bide erraz bat azalduko dizut. Truko txiki bat jakiteko bakoitzaren arrazoi trigonometrikoa zein den. Jartzen dugu 0,50, 45, 60, goitik bera lehenengo sinua, gero kosinua eta gero tangentea, eta izango litzateke. Sinua kalkulatzeko denen jarri zati bi. Ondoren, zenbakitzaileak 0-tik hasiko gara. 0-tik, 1, 2, 3, 4 arte. Eta ondoren, erroa jarri zenbakitzaileari. Jarraitu ezagun. 0 zati bi, 0. Horren ordez, 0 jarriko dut. Baten erroa da bat, horren bat zati bi, erdi bat. Hau ezin da simplifikatu, hau, 4 erroa, bi, horren, bi zati bi, bat. Horren, kenduko ditut hiru hauek eta ordezkatu ingo ditut. Orain, kosinuaren balioa jartzeko erabiliko ditugu senuaren zenbaki berdinak, baina kontrako norabidean. Horrela. Horban hasiko gara, lehenengo zein da 0, gero, erdi bat. Gero, biren erroa, zati bi. Gero, 3 erroa, zati bi, azkenik bat. Tangentea falta zaigu, zatiketa egin behar dugu. 0 zati bat, 0. Bat zati 0, ezin da egin. Gogoratu zaitez, Bat zati 0, ezin da egin. Bi hau berdinak dira. Orduan, zenbaki berdinak zatitzerakoan, emaitza beti da bat. Falta ezkigu bi hau bakarrik. Horra hasiko gara honekin. Erdi bat, zati, 3 erroa, zati bi, biak kendu, gelditzen zaigu horrela. Arrazionalizatzerakoan, gelditzen zaigu, goian 3 errokuadroa eta ben 3. Eta azkena, biak zatitzerakoan, hola gelditzen da. 3 errokuadroa, zati bi, eta erdi bat. Bi kentzen da,
eta hau zati bat, hiruren erruan. Eta ulertu duzulakoan nola egiten den, eta erabilgarria izango zaizulakoan beste bat arte. Agur!